hori txarra da. Papuak puzten badira, txarra da. Jo behar duzu klarinetea aire beroarekin. Ezin duzu, zu putz egiten duzunean, putz egin zuen eskuetan. Nolako da airea, hotxa? Edo beroa? Hotxa, ezta? Orain egin horrela. Da beroa edo hotxa? Beroa! Horrekin jo behar da klarinetea, aire beroarekin, ez hotxarekin. Puzten badituzu masailak, txarra, aire hotxa. Beti